Jaiez betetako asteburua da hau. Alde batetik, 8 maio jaiak ditugu. Gastronomia lehiaketak, kale jirak, eskupilota partiduak, kontzertuak eta abar luze bat. Eta bestetik, auzo txikia bada ere, Gardeako jaiak ospatzen dira Laudion. Kirol txapelketak, umorea, aurrentzako jarduerak eta askoz gehiago. Eta aintzat hartu, tren zerbitzu bereziak izango ditugula. Horretaz gain, larun batean, Aretako frontoian Euskal Pilota sustatuz aurrentzako jarduera. Amurrioko San Anton plazan moda pasarela. Eta Amurrioko antzokian Entre dos mundos antzerkia. Igandean Collados de la Son txangoa Mendiko Lagunaken eskutik. Eta Laudion minbizi metastasikoaren kontrako ibilaldia. Gogoratu, arratsalde euritsuetan zinema eskaintza zabala duzuela. Eta nola ez, agenda informazio zehea Aiaraldea webgunean dagoela. Gora Gardea! Gora 8 maio! Oso ondo pasa jaietan Aiaraldearrak!